beti adierazi dugu argi, gu independentziaren bideko garela, independentistak garela, sozialdemokratak beharela justizia sozialean pentsatzen dugulako, ero sinesten dugulako, eta bakezaleak, gure herriak bidea soilik baketik egiteko aukera daukalako. Horrela, definitu ginen, 1987an egin zen lehen biltzar nagusian, eta horrela definitzen gara baita gaur ere EH Bilduko kide bezala. Independentzia eta sozialdemokrazia, subirautasuna eta justizia soziala. Askotan galdetzen digute zer den lehenago, arrautza ero iloa. Askotan galdetzen digute zer dagoen lehenago, helburu nazionala edo soziala. Gauza bat argituko diegu. Gure ikuspuntutik ez dago bat bestea izan gabe. Gure eredua Europa iparraldekoa da. Gure helburua ongizate estatua bezala funtzionatuko duen euskal estatu independente bat sortzea da. Eta guk argi daukagu hori soilik subiranotasuna,tik egitea posible dela. Soilik herri independente bezala egitea posible dela, eta oraindik ere batzuek alaintzen dira, baina guk ezin dezakegu sinestu, ez dugu sinesten Madrilek inposatzen dizkigun murrizketa eta ereduekin hori posible izatea. Gure estatu propioa, justizia sozialean oinarritutakoa, soilik independentziaren bidetik lortuko dugu.